Kaixo eta ongi etorriak, beste egun batez Urretalur saio honetara, gaurko saio osoa orabidean grabatuko dugu, horretarako Kortariko bordara joanen gara, eta bertan alde batetikan Julen Arburuarekin egonen gara, bera hartzaia dugu, badu bere hartaldea eta bere hartaldearen esnearekin, ba, gasna aski ona egiten du, berarekin alde batetik hortaz solastuko gara, hartzantzaz eta gasnategiaz, eta baita ere, Kortariko bordan, ba, Antonio Arburuak, bere aitak, ba, esneko behiakin lan egiten du, aspalditxotik, eta Kaiku enpresari saltzen dio esnea, eta baita ere, nola ez, ba, baliatzen dute etxeko behi esnea dutela, ba, etxean ere behi gasna egiteko, eta ondotik gasnategian ere, ba, ikusiko du pixka bat nola ibiltzen diren, eta zer gasna motak egiten dituzten. Iritsi gara orabideara, Kortariko bordan gaude, eta Julen Arburua hemen topatu dut, arditegian. Bueno, Julen, eguna goizasi eta gondik luzerako, ez? Zertan zabiltza? Bai, bini luzerako, gaur elaborazio dugu eta luze joten da. Ointxe ardi ditzitugu, eta hain bazka pixka eman hauei, ardi eta jagasnate ira. Bai. Borrela, xe, bagu bertan izanen gara, alde batetikan ikusko dugu gasnategian nola aritzen diren lanean, baita ere ardiak izateaz gain Kortariko bordan esneko behiak baituzte, Antoniorekin egongo gara, Julenen aitxarekin, berak azalduko du ere nola moldatzen den esneko behiekin, eta hori da izango dena gaurkoan ikusko duzuena, ba, zuek telebistan beste aldera zaudetenak. Bueno, Julen, gasnategi barruan gaude, eta bueno, badakigu gero kontsumitzaileok gasna ona jateko, gasna egin behar da, eta zuek konkretuki aurtengo denboraldia noiz hasi zineten gasna egiten? Hasi ginen abenduan behatzen, eta orain ja bi egunetatik ari gara, abuztu hartu gaiko gara. Bai. Hori da ez, bueno, azkenean gasnategi familiarra dugu, lehen aipatu bezala ez, zu ardiekin egiten zara batipa, taitea esneko behiekin, eta gero gas nahiten delikan, ba, askotan prozesu hauen azalduko diguzu zein den prozesua, baina esku behigo behar dira, ez? Zu bakarrik, ba, justu xamar giltzen zara, ez lanerako? Bueno, ja, arditegian taula, normalki zentugu denen artean, eta gero ja, ni behin deitzita gero pasatzen egas bat egira. Bai. Eta hemen ja, bortzen dut esnea berotzen, eta moldeatu arte, bueno, gatzagi eman, gero moztu, berotu eta moldeatu arte, bakarrik moldatzen ez. Ja, hori emoldeatzen gara ja, norbait etortzen dugu ama, edo aita, edo anaia, edo nagoza. Hori da, sarria hasiko zara gero moldeatzen, pixka bat, tamaina aldetikan, esneko purua, nola egiten zara denboraldian, nahiko homogeneo duzu, bueno, litro aldetikan eta edo izate dituzu gara berak? Bueno, oini goiti gabiltza, bueno, gero eta gehiago hasieran gutizaten da, baina oin ja esne esentekin, eta tope-topea egitzen gara, martxo, apirila hortxe. Bai. Orduan behar badaia egunero ere hasten zerete edo moldatzen zerete bi egunetik behin? Ez, normalki kuben sartzen da eta moldatzen gara bi egunetik behin. Bai. Gasna egiteko prozesua, ba, bueno, azkenean prozesu bera da beti, ikusten dugu, ba, teknologiaia sartua da desente ere, ze gauzak hartzen dire kontutan, pixka bat gasna guztiak berdin xamar ateratzeko? Bueno, hasi ardien alimentaziatik, alba da kanpoinean duzatela, aurten negu ez dugu alde, baina bueno. Eta bapazkamon batatik hasi eta esne garbia izan da. Errapeak garbitzen dugu, esne garbi bat lortzeko. Eta gero ia gatzagia, etxeko gatzagia biltzen dugu eta dena beti guantzu ikasne egitea. Bai, gero prozesu bakoitza behar badu bere denbora, bere temperatura, badire, bueno, gauza tekniko batzuk, nahitan ezkoa direnak ere, ez? Bai. Ezin da, bueno, 18 gradotik goiti ezin zara pastu, eta, bueno, badire, bere temperatura, pauta batzuk, segitu behar dira. Bai, hasi zinenetik gasna egiten,
Hortariko gasna, guain arte, gauzak aldatu dituzu teknologia aldetik, egiteko modutik, edo... Ez, hasieratik igual zuiten egara. Beti gaten gara ikasi, eta bueno, modu berri probatu, eta hola, pixka, baina, bueno, igual zuiten dugu. Bai, ja, lortu duzu esaten aldo zuen gasna, nahi duzuen bezala. Bai, neko gustarago da, bai. Ja, ja, más o menos, berdintasun bat hartzen du urte guztien, ez da uniz bariatzen, beti bariatzen da, elaborazio guztien dena diferente dira, baina ez izatea aldaketa hondi bat eta gertzen. Bai. Gasnateiko lanak, zorrutan hasi, zorrutan akitu, nola ibiltzen zerete? Bo, normalki, lehenbizko esnea pasatzen dut zazpi galdera. Entzine garritzen dut kuba eta gero ia esnea pasatzen bukatu, atxaldeko bosseia galdean bukatzen dut. Horren, luzei joaten da ez, azkenean prozesua, bueno, bede prozesua badu eta... Bai, luzei joaten da, gero guardi partean, pues, prentsan egoten da labos ordu, hor, ja, prentsan dana da, gu nasaia guritzen gara, baina gu bizan benpin, Bai, prentsan delika mintzat, bueno, lan hori egin, da gero bazkaldu eta sista pixot iteko aukera, ez? Bai, tartea bali ma da, bai. Bai, badakigu, bueno, azkenean, gero, konsumitzea jateko orduan, gazta tamaina. Zuek ze tamaineko gasnak iten dituzu? Bo, iten dugu kilokoa, gero kilo irureun, kilo laureun, bertze formatu, eta gero bertzea kilo zazpireun, zazpireun, ortsizatu du. Bai. Iru formatu. Bai. Eta prentsan sartzeko orduan ere, bueno, pixka bat, pixka bat presioa kontuten izan behar da, badire ere beste gauz batzuk ez, kontuten izan behar da. Bai, prentsan hasieran pisu gutxikin, gazura barnetik atratzeko, bertzen ez ditetzeko kanpoan azal bat, eta ezin du gazurak eta gero jei ian mantxo-mantxoa iru kilo arte. Iru kilo... Hasieran kilo bat eta gero jei iru kilo. Presio arte. Eta bueno, horrek aurrezten du lan asko ez, azkenean prentsako lana. Bai, kontinua dago bera zapatzen, ezin da, bueno, lehen garai batean, bosti nintzen batean hori, eta igual izan altzitu, baina hori nintzen du iruro behi, iruro itamar, tope-topean galditzen lalua itamar, eta hori dena eskuz zapatzeko, ezin dut. Bai, ez egite, baserrian, Kortariko bordan lehen ere, bueno, gasnak inen ziren ere, bere garaian, zuen atautxa matxik, eta, bueno, guen ikusita zenbat gasna egiten den, bueno, harritu geratuko dira, ez, pixka bat? Bai, harrituek, bueno, denborak ere aldatu dire, leheno... Leheno etzen gaztu hondik eta izaten, horien gaztu doblatu dire, eta, bueno, behar da, kantidade gehiagokin elaboratu. Nahi. Boa, osoki, ba, bueno, espero jarraituko du pixoa prozesuarekin, eta segi zuen lanekin. Bale. Kaixo, ardi zen, horra hor bidertzen, zer esaten dizu aizea. Kaixo, ardi zen, horra hor bideltzea, zer esaten dizu aizeak. Aizea delan, taigaro egiten dela, taigaro zelan lehen. Aizea delan, taigaro egiten dela, taigaroko dela gero. Etzan zubi zer esaten dizu, hori baino askoz gehiago. Beste gauzan askotaz mintzo zait. Oroitzapen eta bakar minitaz, ta behin ere izan ezin gauzetaz. Oroitzapen eta bakar minitaz, eta behin ere izan ez zire gauzetaz.
zenuen inoiz aizea igarotzen handitu aizean aizeaz bakarrik mintzola gezurra entzun zeniona ta gezurra zugan dago gezurra entzun zeniona ta gezurra zugan dago Bueno, Julen, orduan prozesua jarraitzen du, esplikatu pixka bat, nola doan? Bai, behin ja gazura eta pasta separatzen duela txapakin, gero ja pixka prentsatu eta ja da moztea laukitan eta sartzea moldera. Eta behin moldean sartzen dugulan, prentsan jarri, eta han lau boz, sei, segun temporada. Hasieran kasi luzeago, gero kanpaina bukaeran lehentxago, pH-en arabera atatzen dira prentsatik atzera bai. Gasnak. Orduan, prentsatik ja, gero gatzat aurrean sartu, bai. Piskoate zein da gatzat aurrean sartze horren prozesua, helburua? Helburua da, bueno, gatza da duen konservante bakarra, gure gasnak, ez du beste konservanteik, eta parte maten dio zaporea. Bai. Eta gero, hor kanpoan, berez kamara bat ez da ez, piskoate dago idorpean, baina hor hartzen du pixkota xala jago hortzeko edo... Bai, da gazna bera, bakarrik aste terdi batean, badugu deshumidifikadore bat, humedadeak entzeko, eta azala mantxo itea da helburua. Azala txiki izan, azala izan dezala, baina ez izatea hundi. Bai. Eta behin aste tarde, azal hori ja inadulikan, orduan bai sartzen dugu natez kamarara. Bai, orduan ja pasatzen dutu kamarara, eta hemen mantxo, denbora intzinagan bezala, atatzen zaio modu naturala. Bai. Lehenbiziko xuriak eta geroia berdea. Eta lan hemen bada elan, ez? Azteko sartzen den bezain pronto, bueno, gaznauek identifikatuak behar dira izan, ez? Zuei ja badakizu ez segunetan sartua diren, dana kontrolatu duzu, ez? Ba, dena. Hasi elaboraziotik eta onaino, dena. Bai. Elaborazioan ere, ze temperaturetan, ze denboretan dena apuntatzen da. Esnea ze... Esnean, bueno, bai prentsan, bai gatzan, bai zenbat egun egon den azala egiten, eta bai kamara, noiz hartzen den, eta noiz ateratzen den, eta dena. Bai, eta gero kamaran, bueno, legeak esaten du ez, gutxienez, ardi gazna bat saltzeko konsumitzaileri, ba, denbora da pasatu behar dela, ez? Bai, gutxienez bi hilabete. Nola den esne gordinak ininda, bi hilabete mi gutxienez inbar da. Bai. Gero handi goiti, ja nahi duzuna. Bi hilabete hauetan, bueno, moa atatzen joaten zaio, moa hori kendu behar da, landu behar da, ze lan izaten du gehiago? Kendu, normalki ez mogun badu alin badu, ez dugu kentzen. Da, tarteka buelta matea, eta igual eskue pixka pastea, mo hundi xamarra alin badu, baina beste da, lana da, buelta matea tarteka. Bai, temperatura, hemen kontrolatu beharko da ez, temperatura eta ezetasuna ere? Bai, importantena, temperatura bezain bada ezetasuna. Ezen ez gasnak ahondiz galtzen du eta ezetasunik ez balin badago, mo naturala ez da tratzen. Bai, orduan minimo, bueno, bi hilabete behar du, gasnak saltzera teatzeko, eta poliki-poliki gasna hori denbora asko egon daia kamaran da, bueno, aldatzen joaten da asko, zartzen joaten da asko edo... Bai, bueno, tortzen zaio zaporea, eta, bueno, testura egiten dago gortu pixka bat. Asi eran dago manteko soa eta gero ja bihurtzen da gogorra. Bai, gero solastuko gara ere aurrera go, baina, bueno, txapelketak iristen dilikan, gasna bat aukeratu behar da, eramateko txapelketara, eta enbeste gasna, enbeste egun, enbeste lote, bueno, nola,
Eixa da, aukeratzea bat edo... Eixa, bueno, ez da lan erresa ez. Da, nahiko zaila aukeratzea zein eraman zeintara, baino... Normalki egiten dugu ja bi hilabetetan edo ja probatzen dugu gasna, eta gehiago dutzen bezaigu nahiko lote hona dela, pues egiten dugu altxatu. Eta gero ja txapelketa urbiltzen den einean, pues kata batzokin, txekoen artean, da zein dutzen zaigu noberena, pues hori eraman. Eta bueno, txapelketa bakotxera ezin dugu lote berdineko... Da, bueno, lote berdineko bat ezin dugu eraman txapelketa guztietara. Behar dugu lote bakotxeko bat txapelketa. Bai. Ezin da errepikatu txapelketa diferentetan. Bai, eta denboraldi aurrea joan ala, ba, pilatzen joaten da kamara, karroak, gasnak eta gasnak. Baina, bueno, garrantzitsuna da gero saltzea, ez? Kopuru aldetik anzuek, bueno, tamaina bat ja hartu duzue, pixka bat badakizu zenbatxoin, zenbatxo saltzen den, helduen urterako ez bada sobratzen deus hobe, baten bat utzi gazta zarra bezala, baten batek nahi baldin badu, alde urtatik nola, nore biltzen zarete? Bueno, lehenbiziko bi urteak bukatu zaigu kanpaina bat edo bertzera, kasi bila bete egon ginen gabe, ia zin ginuen desente gehiago, eta aurten bueno, kanpaina bat edo bertzera jo dugu, pixka zahar batzuk gelditu dira, baina bueno, tamaina nik uste hoi izango dugula. Bai, ardi gasna da gehien bat saltzen duzuena, baina txen ere behiak dituzuenez, ba, behi gasna ere ba, beste aterabide bat da, ez? Alde hortatik prozesua, bueno, nola bien artean nola moldatzen zarete, bai behi gasna eta ardi gasna egiteko? Bueno, ardi gasna egiten dugu desente gehiago, ohitura gehiago da ardi gasna jateko, baina bueno, behi esneko egintuen ez, pues, bueno, izten bidatean egin unman horri, eta astean behin obitan egiten dugu behi gasna. Bai. Segun nola saltzen den, hori egiten dugu gehiago edo gutxiago. Bai. Hoia da, batugu hortako biku bat, baten egiten du behiena, bestean ardina, eta no, behiena gehienean da esne pasterizatu egin. Hori da, esneko behin kasuan, bueno, lasaitasuna duzue, ba, kaiku industriak ez, eramaten duela esnea, baina beti ere altxatzen duzue, ba, etxerako ere pixka bat. Oso kontzeptu desberdina da ez, ardi gasna edo behi gasna, ba, bi jateko modu diferenteak ez, eta ez dute zer ikusi batak ez besteak ez. Ez, bi egaron diferentea dire, bate ba, zapore deixentekin, jendea gehiena gustan zaiona, baina badago jende bat nahi duena ere freskoa, suabea, eta bueno, batu gubietek. Bai. Segun zein gustan zaion zeinik. Ba, bueno, ba, konsumitzaileak orain ikuste dute gasna estetikoki diferentea, behar bada esaten aldugu itxusiagoa, baina pasatuko gara orain dendara eta ikusiko ditugu ba, bueno, gasnak konsumitzaileentzat saltzeko prest diren moduan eta jarraitzen dugu. Goazen, Jule? Hoxe. Ba hemen jarraitzen dugu Kortariko bordan, Kortariko gasnategian eta bueno, nirekin Mai Jimenez dugu, bera Antonio Nemaztea eta Julenen ama eta bere papera ere ezinbestekoa familian eta beraien enpresan etxeko gasnategi honetan. Bueno, Mai, askotan ikusten zaitugu gasnak saltzen, feritan daula, baina Julenek aski ongi esan duen bezala, ez da bakarrik saltzea, zure eskuak ere beharrezkoa dira denean pixka bat, ez? Bai, hortxe biltzen ez, pixka bat alde egintzen alde batera gasnategian, gasniten, saltzen, behietara ganbar denean, ardietan, denetan pixka bat, paper pixka bat badu denetan pixka bat. Bai, zuek kalitatezko produktu egiten duzue, gasnak aski onak, baina gaur egunen ezin gara konformatu eitekin bakarrik. Ez. Saldu behar da eta horrek lan ondia suposatzen du, ez? Bai, bai. Pixka mugitu behar da, etxetik bertan ere saltzen dugu, baina pixka mugiture bai, ferietan. Gero repartu aiten da eta etxetik bertatik ere saltzen dugu arazongi. Bai, jendeak pixka bat erlazionatzeko zuekin alde batetik badire ardi gasnak, bestetik behi gasnak. Ardi gasnetan ze izenekin, ze markakin saltzen duzu? Ardi gasna da Kortariko gasna, etxearen marka eta gero bertzea sor markakin egiten dena. Denominazioko sormarkekin dena Infernoko gasna. Hori da ez, Idiazabal jatorri izendapenaren barruan moduzue gasna marka bat, Infernoko gasna. Eta horrek ere laguntzen du ez, azkenean badakigu jatorri izendapen batek eta ere gehiago Idiazabalek ate asko irekitzen dituela, nortasun bat baduela, izen bat baduela, eta saltzeko orduan ere eskertzen da hori ez. Bai. Guziz, kanpoko jendea dago pixka bat sormarkai behira badu aski Idiazabal marka, nahiz eta gero igual unat etxera torzen da, bizita torzen da,
Eta esplikatu iten dugu, bueno, naiz eta kortariko gasna, gasna berdin-berdina dela, eta bakarrik, kanpoko jendia dago ja ohituta Idiazabal bat kustea. Ja kanpoan, arrasedatu daga, eta gero erran behar da, arras kontrolatu dagola Idiazabal sormarka bat. Hori da. Eta behi gasnaren kasuan, ze izenak esaltzen duzu, ze gasna mota izaten dire? Bai, behi gasna da xamurra, freskoa, eta bestia da ondua. Ja, gordinekin indakoa, bile betetik gorak saltzen aldena. Eta bai. Bidire kortariko gasna bezala. Bai. Hori da. Hemen gaude, dendan, gasnateiko dendan, eta saltzeko orduan, badakigu zuek ez duzula lan egiten lehiaketetarako, baina 2017 garren urtea, urte poita, urte borobila izan duzen txapelketa aldetikan ez, zergatikan ja uda partetik hasita ez, bueno, pixkoa zugoratuko diguzu bekio, izan dituzuen sariak txapelketa desberdinetan. Bai, izan dire hemen hurbilekoak, bai Etxalarkoa eta Amaiurkoan izan gintunak, lehenbiziko saria Etxalarren, gero bigarrena Amaiurren, eta gero ja izan zen Nafarroko salkapenean ja hoi hirugarrena gelditu ginen, eta gero zen zera Euskal Herriko lehiaketan. Hoi Idiazabalen egiten da eta hor egiten da lau probintzitako gasna lehiatzen da hor eta 10 hoberenak lehiatzen dire eta hor gelditu ginen bigarrena. Hori da, ez eta hor izan zen arras potente izan zen hoi hor sartzea bigarren sari batekin arrasontako botatzen dugu. Bai. Uartarekin ere abuztu bukaran iten bai. Da, bueno, hartzai egunean, Nafarroko gazta txapelketan, zuk aski ongi esan bezala, bigarren saria, ba, bueno, Nafarroan Nafarroan hirugarren sari bat ongi da ere, bai, arrasongi, arrasongi. Urrian joan ez, Idiazabalen izan duzen Euskal Herriko txapelketan. Bai, Idiazabalen bai. Eta ja, bigarren sariarekin etortzea. Bai, hoi izan zen nahiko potentia, nahiko fuertiagoetako bai. Baina bueno. Eta bueno. Hortan ezen bukatu. Hortan ezen bukatu. Gero ja mundukotik etorri zen, Londrestik etorri zen, ja bi brontzesko sari etorri zen. Bai, eta hori ja, bueno, ja bazter guztietako sariak, ez urbilekoak, gero ez da urrun nago, Nafarro, Euskal Herri, eta azken ja munduko... Bai, mundukotik etorri ziren bizari, bai. Horre ere badakigu oso oso zaila denez, saria gortzea. Bai, zaila, arras zaila. Baina, konten. Bai, alde batetik, bueno, satisfazio bada, ez, pixko bat, baloratzea zuek eguneroko lana. Guk egiten dugu lana hori, baloratzea arrasona da, guretako, bueno, guretako arrasona, eta Julenen dako ondiaz, eta gaztea da, eta, bueno, oidu nahi duna, eta, bueno, bai, denen dako, baina nik uste beretako den arrasona. Bai, salmenta ipatu zuez, hemen, bertan, denda bertan saltzen duzula asko. Bai. Denda desberdinetan ere ez imaginatzen dut. Bai, hemen desberdinetan. Ez gara urrun mugitzen, hemen pixkatu urbilian ibiltzen gara, bai. Eta gero norbaite behar bali modu, pues etxea urbiltzen da, eta gero bizitan gehiatuakin, eta hola, pixkatu. Ferieren bat ere. Feriek, bai, ferie desente. Ganden azkenek urtean intugu desente. Nola baztanen, bazen jende asko helduzena, ona biltzen zen, ahun izan de, atera ginen, kasi gaztero atera ginen, eta arrasferi onak gintugu gainera, arrasferi onak, bai. Bo, songi, bai, ikusten dugu ja martxa hartu duzuela etxean, bai, ardillak, behiak, gasna egiten, gasna saltzen, eta, bueno, zuek ere, bai, 2018 berurte poigita duzuen, eta garantzitsuna, ba, dana saltzea, ez hori da, seinale hoberena, ez? Bai. Ba, eskerrik asko. Bai, eskerrik zuei, bai, ala, aio. Beste ikian pena, niri bosta xola, Kortariko bordan jarraitzen dugu, eta bueno, badakizue bertan ardillak eta esneko behiak badituzte, eta batipat esneko behietaz Antonio Arburua arduratzen da, hemen gaude ikuioan, kanpoan hoz dugu, eta behitarten pixot beti goxoxeo. Bueno, Antonio, esneko behiak kortariko bordan, ba, noiztikan, dire? Bueno, ni aurra nintzenetik. Ni aurra nintzenian araiko zen. Araizkoak. Bai. Ja, gero aldatu zuzten pintu. Esneko behitara. Esneko behit. Eta, bueno, ja, gero poliki esneko behiak, ba, bueno, denborak aldatzen joan ziren, pixko bat behartzen ja, gero ez dako puru gehiago jarri, ez? Bai. Honlagan ginen. Poliki ondik zen. Eta gehiago, eta. Bai. Bueno, behin ezkara, ondiek ezkara behin izan, eskor batzuk. Bai. Eta, bueno, ja, esperientzia hartua, ja, bueno, ja, familia osatu,
Ta, esneko baiekin ere ezin utziz, ez? Gustora esneko baiekin. Bueno, segitzen dugu bizkat. Bai. Bai. Oan dela berriki, oan dela hilabete batzuk edo ja urtea pasatxo, ba, momentu txarroa pasatzen duten ere ez, dan honek. Esnea bai, bai. Biltzeari utzi zion ziolikan, da eskerrik orduan ez, kaiku enpresa sartu zen eta zuentzat lasaitasuna ez. Bai, bai. Bueno, nahiko momentu txarra pasatu bintu, baina, bueno, orai momentu nahiko ongi gaude, bai. Nahiko konten gaude. Bai, kaiku kikin, bauzu ebentzat ziurtasun hori ez, esnea biltzen dutela eta lasaitasuna ez. Momentu zuen pin, bai. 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 Presio. Ba, konten gaude. Bai. Presio alegritik konten gaude. Content. Horretu da honiz. Bai. Bai. Bueno, orduan, konten zaudete eta zuen lana, bueno, hori kezka bat izaten da, baina zuen txat lana da eguneroko lana ongi egitea, ez? Eta ikusten dugu behiak aski ongi bazkatzen ari dire. Bueno, esneko behiak lotuak, jeitzi behar dire, egunean bitan, nola antolatzen zara pixo? Bueno, seiatzen gara, albezin ungei ten. Bai. Bai. Ezagite? Bueno, kalidade aldetik eta ez du problem hondik izaten. Normalki ez du problem hondik izaten. Beti izaten dugu, izaten dire, momentiz batzu, baina, bueno, pasauleak. Bai, zure kasuan, esneon bat ateratzeko gero industriari kaikuri saltzeko, zertan dago sekretoa pixka bat? Bueno, bai, gehien bat gaznaite, gaznai buruz, eta gehiago eta gehiago behatzen dugu kalidadea. Bazkatzeko afera egin dugu pixka taldatu. Bai. Bai, bezena, igual segitzen dugu lehen bezala. Bai. Bazka, idorra gehiago sartzen dugu orai. Bai. Lehen zilua gehiago sartzen gino, idorra gehiago. Bai. Zuen kasuan, bueno, alde batetik hori duzu, lehen Julenek esan bezala, ba, etxerako ardi gazna egiten duzu, bai. Behi gazna ere, bai. Eta zati handi bat, ba, kaikuri saldu. Baina nahi eta nahezkoa kalitate, ez gaur egongo bai. Ofizionetan. Bai, bat, bai. Bueno, gazna ontzako behintzat, badu importantzia handia bazkak. Bai. Silotik idorrera. Bai. Ontzeko, eh? Bai. Bai, preskoan saltzeko eta ez dakit bai. Imezze, badu, baina ontzeko bai. Bai. Zuen egoteko gazna ongi egoteko. Zuen kasuan txeko bazka unizetan duzu edo nol? Bai, iten dugu dixente, pixka bat iten dugu. Bai, behar da ez, bestela bai. Kontu gatatzeko bai. Aliketa gehien. Bai. Bai. Jeizteko zenbat, behi batera jeizten dituzu esala hor daino? Bosta, bost. Bosta, bost. Bai. Eta, bolada bat joaten zaizu edo? Oain iztuko unizte dizten, oita mar bat ola dizten dugu eta jautsi gara. Bai. Gazna mundu gortan sartu gara eta jautsi gara pixkat eta... Bai. Atentzen dugu belairare udan eta belairez belair biltzen dugu eta osteko kupuruare bizkat. Eski, hauniz denean behar duzuk, belaiaketare hauniz behar duzu eta bueno, osteko gutxiago eta lanare gutxiago eta... Bai, zuen kasuan, bueno, behi kupurua ja estabilizatua, baina egunero lana ongin beharra eta zuek horabidean leku aski poietan zaudete, baina badakigu errapidetik ere pixo bat urrun dela. Bueno, industrian zatera, ba, garrantzitsua da, esnea biltzat hortzen delikan, ba, zuek eskartzen duzu esfortzu hori egiten dutela, ez? Zuen alde batetik gazna egiten duzu, baina bestetik ere esne soberan baduzu, esnea bildu behar dute, eta eskerrik, ez? Bai, bai, eskerrak. Eskerrak aikoi. Bai. Eta nune zizigun. Bai. Zigiloeteko epia montzigunarek, zigilabetez bilduko zuela gehiago, ez mundu, jasko kampaina. Bai. No, konten gaude, kaikukin konten gaude. Bai, esne kantitate aldetikan da kalidade aldetikan, zutxikia zinenetik, orain arte, ba, ez du zer ikusirik ez, gaur egunen hola aldatu den genetika, hola aldatu den behi esne sektoria ez? Ba, aldatu da honit. Nire hori demoratik honit aldatu da. Bai. Bai. Eta hori ez dakit dana da ez, azkenean bazkak gola aldatu dire, hobekio bazka ematen da, baina genetika badu zer ikusi handia. Bai, bai, genetika badu zer ikusi handia, bai. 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 Zuek inseminatzen duzu edo... Bai, bai, geurek inseminatzen dugu. Ja, zer honek egiten duzu, bai, bai. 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 Ta, bueno, azia hautatzeko orduan ere, bada aukera zabala ere, ez bai, gaur egunean. Bai, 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 bai. Aukera desente badago. Bai, eta, bueno, aintzinera unitz guztien duzu ere baten bat. Bai, urruxatenak. Denak. Bai. Bai. Baina, bueno, eta eritasun aldetikan ere, pixkot, kontrolatua da gaur egunean, ez? Bai, bueno, etxekoak, normalean etxekoak ez duzu problema ondio bat izatea. Bueno, guk benpinez. Eno, erositakoakin bai. Bai. Erositakoakin izan dugu problema desentea izan dugu. Baina, ja, badu uste desente ez dugula erosten. Bai, eta bueno, etxeko, bai. Etxeko beti hobia, denetako. Bai, bai, hobia. Bai. Jartzen da gainera, txiki-txiki-txiki, zure bere ikulua eta jartzen da bere zateko lekua eta lehaiz hobeki erosten duzuna baino, eta bai. Kubikuluetan eta sartzen da iz, aztetik jau, aurra aurretik bagite, txiki-txiki bagite, eta... Bai, kortariko bordan, bueno, baserritik hurbildu zuen bai behitegia, bai arditegia, bai gaznategia, eta, bueno, erreza da horrela lan egitea, ez? Erreza gobeti ere, ez? Bai, bueno, ez du kotxe hartu beharrik, lan egiteko.
Bai, belaiak ere hurbil xamar etxe ondotik gehienako. Bai, bai. Parte gehiena bai. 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 Eta ditugu beste bi bordorra parte zo, baina bueno, bestea dena inguru hemen dugu. Bai. Eta bueno, ja orain berriz ere kaikurekin martxa hartua eta bueno, baina jubil hartu arte eta geigo, ez? Lasaiarren, ez? Oten altzara pixka bat. Gauza egun gillo baten badire bintzatez. Bueno, espero dugu baietz. Bai. Ikusten da, ez? Bai, zuen kasuan ardi gasna, behi gasna, kaikuren kasuan esnea, konsumitzaileei da baloratzen gero ez da gehiago bertako produktuak, ez? Merkatua libre dire, baina gero ez da kontzientziazio hori ikusten da, ez? Nik uste bai, nik uste bai. Kalitatea Haidan, bertako... Nik uste jendea berriz bueltatzen lehengo ituretara bizka bat, ez? Hori da, hasiera nobedade bezala dozen bastartik produktuak ekartzen zituzten, baina gaur da eguna, noiz, bueno, bertakoa zure lana hemen, belagaiotan, Nafarroan bastanen zaude, esnea bertako enpresa bateri saltzen diozu, bertako gas egiten duzu, azkenen baloratu behar da dan, ez? Konsumitzaia dana baloratu behar du, ez? Bai, bai, nik uste bai, nik uste baloratu. Bai. Nik uste bai ez. Baina, nik uste ba, aiden jendeak kontzientziatzen, eh? Bueno, maski gustora hili gara Kortariko bordan, alde batetik bueno, Julen Damaiekin gasonategian, eta ebiten da pixko bat solasean, eta ikusten du bere Antonio Eaki moldatzen dela, esneko behiekin. Osea, que bueno, eskerrak eman zuri, aukera ba, bat bertan uste bat ikusten zareten lanea, eta bueno, ba, beste nigo, beste bat arte ondo segi. Mila esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!